Parque Betea. Bazen parke haundi bat, oso oso haundia, eta zidaten utzi nahi bertan sartzen. Burdintzare batek inguratzen zuen atea, eta giltzaparro erraldoi batekin itzita zegoen. Barruan jolasten ari ziren aurrek giltzarekin itzita zeukaten. Eta kartel bat zeukaten jarrita hau esateko. Parkea beteta dago. Irekik egoia zuen mesedez? Ez, esan zuten haiek. Zuk betaurrekoak erabiltzen dituzu. Eta gainera, ez daukazu guri zer eskaini. Badaukat zer eskaini, esan nuen. Begira, makila batzuk ditut, eta zuekin parteka ditzaket. Horrek ez du ezertarako balio. Zoaz hemendik oso urruti. Orduan, ez ere egin nintzen, oso triste. Parketik aurren bat ateratzeko zain, haren lekua hartzeko. Handik utzira, aurtzo bat etorri zen, zari batekin jantzita, ark ere ez hartu nahi zuen. Irekiko ia zuen mesedez, ez, esan zuten haiek. Oso arraro zoaz jantzita, gainera, ez daukazu guri zer eskaini. Badaukat, esan zuen ark. Zoka biribilki bat daukat, eta zuekin parteka dezaket. Horrek ez du ezertarako balio. Zoaz hemendik oso urruti. Ez ere egin zen, ea norbaitek irekitzen zion. Handik utzira, kaleko hor bat iritzi zen. Irekiko ea zuen mesedez. Ez, esan zuten haiek. Zikina zaude, eta gainera, ez daukazu ezer guri emateko. Bai, badaukat, esan zuen ark. Oial zati batzuk ditut, eta zuekin parteka ditzaket. Ez, horrek ez du ezertarako balio. Alde, zoaz hemendik oso urruti. Orduan, kaleko umea gure alboan eseri zen oso triste. Ondoren, bere poltzan koloretako paper batzuk zituen eskatu bati iritsi zitzaion txanda. Beste hizkuntza batean hitz egiten zuen, baina haiekin komunikatzeko ahalegina egin zuen. Atea ireki ahal! Ez, esan zuten haiek, gaizki hitz egiten duzu, eta gainera, ez daukazu ezer guri emateko. Nik bai eduki, esan zuen ark, begira, zetazko paperak, nik eduki, zuek eduki. Horrek ez du ezertarako balio. Zoaz hemendik oso urruti. Eta gure aluan eseri zen oso triste. Azkenik beste neskatza bat iritzi zen, oso beltzarana eta ile oso kizkurrekoa. Irekiko ea zuen mesedez. Ez, esan zuten haiek, ile kizkurra duzu, eta gainera, ez duzu guri zer eskaini. Bai, badaukat, esan zuen neskak, eta saskian zituen frutatxo zuri batzuk atera zituen. Kajor izeneko frutatxoak dira, eta zuekin parteka ditzake. Kaujaro? Ze fruta arraro da hori? Horrek ez du ezertarako balio. Zoaz hemendik oso urruti. Eta ura ere itzarotera eseri zen. Baina ordu betera ikusirik parketik ez zelainora ateratzen, gure artean elkartzea eta bakoitzak zituen gauzekin han bertan jolastea erabaki genuen. Eta pentsatu genuen, zertarako erabili dezaket makiltzoak, soka biribilkia, oialzatiak, kaujaro frutuak eta koloretako paperak? Badakit, esan zuen saria zeraman neskak. Egin dezagun kometa bat. Nire herrian kometei papagaio deritze, esan zuen ilekizkurreko neskatzak. Nirean patan, esan zuen saria zeraman neskak. Nirean kait ezan, azaldu zuen beste hizkuntza batean hitz egiten zuen neskak. Eta nirean papalote esaten diegu, azaldu zuen kaleko umeak, eta guztiak parrez hasi ginen. Orduan, makiltzoak elkartu, sokarekin lotu, koloretako paperak jarri, kaujaroaren suku likatzoarekin itzatzi,
oial zatiak lotuz bustana luze bat erantzi eta egaka jarri genuen parkearen inguruan korrika egiten genuen bitartean. Eta orduan, giltzarropearen atzean itzita jolasten ari zenen aurrak gure kometa erean egaka ikusi zutenean, aho zabalik geratu ziren. Haietako bat, ateko giltzarropea kentzera etorri zen korrika. Eta beste batek, azkar kendu zuen eziko kartela. Eta horren ordez, beste hau idatzi zuen. Parkea irekita dago jolastu nahi duen edonorentzat. Etorri, etorri, esan zuten haiek. Eta atea irekitzean, aire bolada bat sartu zen, magia bezala. Eta are gehiago altzatu zen patanga. Orduko hartatik, parke horretan esitzaien begiratzen desberdintasunei. Paizik eta bakoitzak eskintzeko zeukanari soilik.